Atzo iritsi ginen bigarren etapako lehen herrira, Agle. Goizuntan, Agle eta Tajaskoneko kartzeletara joan gira bertan espetxeratuak diren presoen senidekin. Ana Aierra, Carlos Ezeiza eta Zigor Goiaskoetxea. Bertan, gutun bat helarazi diegu kartzela zuzendariei. Horren ostean, kartzelak atzean utzi ditugu eta Marseillerako bidea hartu dugu. Bigarren etapako lehen egun hau, Marseillako taberna batean buruturiko bilkura batekin bukatu dugu.